Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri, gaurko hontan ur eta lur saio berri honetara. Gaur Ultzamara etorri gara, 15. Gaztanberaren eguna ospatuko baitute. Ikusiko dugu, ze aurkitzen dugun gaurko honetan, espero dugu gustoko izatea. Goazen? Bueno, eta hemen aurkitu dugu Txetxu, Lakteos Goxuakoa, eta ea zer daukaten hemen postuan eta zer egiten duten. Egunon, zer moduz? Egunon, oso ondo, eta zuek? Ongi, hemen ikusten dugu, gaur Gaztanberaren eguna da, eta ikusten dut hemen postuan Gaztanberak dauzkazuela, ez da? Ba, orain dela asko egiten dugula, betidanik, eta orain daukaguna edizio berri bat da, San Ferminetan, mamiaren, San Fermineko irudiarekin, mamia egiten dugu, eta horretaz aparte, gure betiko kuajada, hau da, betiko Goxua kuajada, hemen saltzen dugu eta esplikatzen dugu mundu guztuari. Orduan, San Ferminetako edizio berezia daukazue, eta bertzea da beti egiten duzuena, ez da? Bai, hori da egiten duguna. Eta horretaz aparte, mamiaren aparte, beste postrak egiten dugu, arroz esnea, natillak, txokolatea, jogurrak, ardi jogurrak, behi jogurrak, eta postre asko egiten dugu, orain dega asko, eta hemen Ultzama aranean egiten dugu. Eta, pentsatzen dut bertako abeltzainekin ere lan egingo duzuela, ez da? Hemengo jendearekin lan egiten dugu, hemengo granjekin, eta horrek esan nahi duna da, gure entornoko ekonomia bultzatzen dugu, eta hori da egin nahi duguna. Eta pentsatzen dut, hemen Ultzamatik kanpo ere jendeak eskatuko dituela zuen postreak, ez da? Bai, guk esaltzen dugu logika hemen, Euskal Herri mailan, estatu mailan, eta horretaz aparte, esportatzen dugu. Gure produzioaren 30% esportatzen dugu, batez be Europara, Frantziara, Portugalera, Irlandara, Poloniara, leku guztietan saltzen dugu gure postreak. Ez kuajada, beste postreak, jogurrak eta beste postreak. Orduan, erran dezakegu Ultzamako lehen sektorea munduan barrena zabaltzen laguntzen duzuela, ez? Hori da gure asmoa, orain dela 60 urte baino gehiago hemen gaude, Ultzaman, eta gure asmoa da hori bultzatzea eta horretaz segitzea. Eta ikusi dut, hemen daukazue Gaztanbera, aipatu dituzu postre desberdinak, eta eskuetan ere liburutxo bat daukazu, ez da? Orain dela egin dugu liburu bat, eta gure historia esplikatzea, mamiaren historia esplikatzea, Ultzamaren historia esplikatzea, eta uste dugu, detalle polita da, jendeari ikusteko zer egiten dugu, eta nola egiten dugu, ez da? Orduan, postre goxo bat, Gaztanbera goxo bat dastatu bidena bar, historia pixka bat ere
ikus eta ikas dezakegu, ezta? Hori da egin da nahi duguna. Vale. Bueno, mi esker Txetxu eta probatzen geldituko gara. Mi esker! Igual se equivoca y le tira la isla, Y Itachi estaría contento, ya quiere hacerme. Bueno, eta hemen Benta Migueleko Patxi aurkitu dugu, eta prestakuntza lanetan aurkitu dut, ez dakit zertan hariko ote zen. Egunon? Egunon, kaixo, moduz. Bueno, ikusi zaitut hemen gauzak prestatzen ari zinen, ze... Bai, orain egingo dut nola egiten den Gaztanberaren erakusketa. Eta hain nintzen gauzak prestatzen pixka bat, bai. Orduan azken ukituak egiten aurkitu zaiztut, ez? Hoi da, bai. Baina badugu esnia prest, eta dena prest, eta inen dugu orain, bai. Orduan zuek Gaztanbera egiteko ohitura baduzu, ez? Bai, iten dugu etxean, iaia egunero iten dugu, eta bai, da gure eguneroko lana, bai. Eta egiteko modua nolakoa da? Egiteko modua, hartzen dugu esnia, pixka bat epeltzen dugu esnia, gero jaurretik sartu dugu kozina ekonomikan, sartu dugu burni bat handia, eta gero burni horrekin irakiten dugu esnia. Orduan azten da esnia irakiten, eta gero kolatzen dugu, eta hozten dugu, eta 36 gradu hortikan dagonean, botatzen diogu gatzakoia, eta ja egiten da Gaztanbera, bai. Eta erran duzu burniarekin egiten duzuela, baina harriarekin ere egiten da, ez? Normalan egiten zen harriarekin,
gertatzen dena da, harria ibili hartzarela, asko deserosoago da, sartu eta ateratzeko, eta hola, orduan burniarekin erresago egiten dugu, bai. Orduan erosotasunagatik da ez bertzerik. Bai, hori da, bai. Eta orain egingo duzuna hemen, Gaztanbera hasieratik bukaerara izango da, edo hasierako prozesua pentsatzen dut, ez? Ez, bueno, inen dugu guztia, bai. Iten dugu esnia erre, eta gero oztu ere egiten dugu, hori, gutxien da ikusten, eta gero Gaztanbera egin, eta gatzatu arte, eta erakusten dugu gero Gaztanbera, bai. Eta gero, bueno, Gaztanbera Kizkilurrinarekin egiten duzuenez, galdera ezin bertzekoa, jendeak eskertzen du, harritzen da erre gustu horrekin edo nolako izaten da reakzioa? Normalean jendeari gustatzen zaio, eta jendeak badaki hemen Ultzaman iten dugula horrela, ez? Badela gure ohitura eta guretzako azkenean da daukan grazia. Bertzelaz da, hori, jogur bat bezala, ez da, bai. Beti dani gustatu zaigu horrela, bai. Eta erre gustu horrek ere hola berezitasun puntu bat ematen dio, ezta? Bai. Eta da Ultzamako Gaztanbera berezia egiten duenak, ez? Zapore hori, bai. Eta hola, hemendik kanpo ere errex ezagutzen da hemengoa dela. Bai. Azkenan, bai, bereziago da, bai, beti. Eta hemen inguruan ikusten duzue jendeak Kizkilurrinarekin edo egiteko ohitura mantentzen duela edo Gaztanbera egiteko... Hemen zonaldean bai, eta beti esaten dugu etxe guztitan egin dela Gaztanbera eta etxe askota segitzen dute egiten eta normalean horrela bai. Orain zaiena da nola berotu ongi harria edo burnia, ez? Azkenean kozina ekonomiko gerozta gutxigo daude eta hori da kontua, bertzelaz, bai. Zailagoa, ez? Eta... Kaikuak adibidez ere mantentzen dire? Bai, guk Benta Miguelen jatetxean ateratzen ditugu razioak, ez guztiak, baina batzuk ateratzen ditugu kaikutan, bai. Eta jendeak ezagutzen du zer den kaikua? Jendeak ezagutzen du normalean ez baldin badira kanpotarrak, bai, ezagutzen dute. Ezagutu eta kaso eskertu ere, bai, ez kaikuan bertan ateratzea. Bai, orain nola dugun kriston ohitura argazkiak ateratzeko eta hola, ateratzen duzunean kaikua, beti bat edo bestia ateratzen dio argazkia eta bai. Tradizioa modernoa da orduan, ez? Bai, biak batera, ez? Bueno, mila esker, ez dizugu denbora gehiago kenduko eta ikusiko dugu nola egiten duzuen. Mila esker. Mila esker zuei, grande.
Bueno, eta oraingoan Aitor aurkitu dugu hemen Ultzamako bentakoa, eta ea zer daukaten hemen postuan ikusiko dugu, egunon, zer moduz? Egunon, pues badaukagu mamiak kizkilurrinarekin, lehen egiten zen modukoa, eta ere daukagu kanutilloak kremarekin rellenatuak. Ongi, bueno, bi postre oso goxoak, baina bueno, gaurko eguna Gaztanberaren eguna denez, ezagik indar gehiago edo daukan Gaztanbera, ez zuek betidanik egin duzue Gaztanbera etxean? Bai, nire anai arrebak eta ni 5. generazioa gara, eta betidanik eginda Gaztanbera era berean, lehen egiten zen modukoa, harria gorri jartzen sukaldean, eta gero erretzen esnea, eta hartzen du kizkilurrin zapore gotxo hori. Bai. Eta egiteko modu hori mantentzen duzue orduan, ezta? Bai, duela lehendebiziko egun berdin-berdinean egiten dugu. Harria gorri-gorria jartzen, sartzen esnera, eta lehen egiten zen modukoa. Eta jendeak adibidez, zuen etxean Gaztanbera kizkilurrinarekin ateratzen duzuenean, galdetzen du nola egiten den, edo harritu egiten da, edo... Bai, beti dago, kanpoko jendea ez dakiena, eta igual sorprenditzen dela, zapore errea, baina esplikatzen diozu, eta konprenditzen du, eta jente guztiari asko gustatzen zaio. Oso pekuliara eta goxoa da zapore hori. Bai, zapore berezia ematen dio. Oso berezia, bai. Eta adibidez, harria beti harri berdina erabiltzen duzue? Bai, berdina ez, zergatik desgastatzen da. Denborarekin joaten da egiten txiki-txikia eta desgastatzen da. Baina formato berdineko harriak. Daukate un alto contenido de mineral. Eta horrek ere emango dio bere... Bai, hori egiten du gorri-gorria jartzea burdina bezala. Bueno, aizu, mila esker, ez dizugu denbora gehiago kenduko, egin Gaztanbera beti tradizioaren moduan, eta gu hemen geldituko gara ea zerbait astatzen dugun. Eskerrik asko zuei, bai. Mila esker. Arizkungo Ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba, gasolindegi zerbitzua A eta B gasoila. Nekazal produktuak erosteko denda. Burdindegia lanerako arropa zein oinetakoak. Herramientak, konserbak, ardoa, gasna. Animaliendako botikak. Baztandarra kooperatiba zure zerbitzura. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.
Bueno, eta hemen postre sultzamako postu bat aurkitu dugu, eta bertan dago Oiane Galain. Egunon, zer moduz? Egunon, ongi, gaurko egunerako ilusioakin eta ikusten den bezala jende mordoa bilu da eta konten. Bueno, gaur Gaztanberaren eguna dugu eta hemen ikusten dut Gaztanbera baduzuela, Gaztanbera tradizionala, ez, pentsatzen dut? Bai, beti bezala, ez? Gaurko egunean ekartzen dugu Gaztanbera naturala eta erre gustuakin, bietatik probatzeko aukera izateko, eta hortik aparte bertze gauzek hartzen dugu, ez? Jogurrak, izozkiak, gazta. Bai, hori erramanatzun, ze Gaztanbera bai egiten duzue, baina izugarrizko abaniko handia duzue produktuetan. Bai, poliki joan gara gure produktuak, ez? Pixko bat gama hori handitzen, ez? Hasi ginen esnearekin, Gaztanberarekin, jogurra, frutazko jogurrak egiten, kapritxo batzu txokolate eta kafezkoak, eta azkena, izozkiei ere importantzia handia ematen diogu, ze, orain gainera gaur dugun eguraldi honekin, jendeak izozkiak probatzeko aukerare ematen diogu, ez? Bai, eta eguraldi honekin ere eskertzen da. Eta, baduzue Gaztanbera formatu desberdinetan, Gaztanbera postre bezala, gero baduzue izozkian ere, eta gero esnea ere daukazue Gaztanbera bakoitzak etxean egin nahi baldin badu, ezta? Hori da, bai, Gaztanbera aukera ematen dugu esnea bakotxak erosteko eta esnea horrekin egiteko aukera Gaztanberatik aparte, bertze aukera, ez? Edateko ere, jende haunitzek gero eta gehiagok erosten du, eta bertze postre batzuk egiteko aukera, edo kroketa batzuk egiteko, edo flan bat, edo mus bat egiteko aukerare badago esne horiekin. Bakoitzak egin dezala, ez? Bere irudimenarekin eta kalitatezko produktu batekin, hobekien ateratzen zaiona. Bere gustora, hori da. Eta, gaur ekarri duguna Gaztanberatik aparte, ekarri dugun gauz beresi bat da, aurreko urtean ate ginen izozki berri bat, Antonio Nautekin kolaborazio bat egin dugu, eta Antonio Nauten polboroiezko izozki atera dugu, eta gaur egiarrain jendeari probatzera ematen ari gara eta hauniz gustatzen ari da. Orduan berrikuntza bezala, hori aipatuko dugu, ez? Bai, hori eta aurrerantzean baditugu izozki berri batzuk ere atetzeko aukera duguna. Eta jendeak polboroiezko izozkia probatzen duenean zer erraten du, edo eskatzen du ikusten duenean badagoela probatzeko aukera, edo... Bai, harritzen du, izozki bat polboroiezkoa ez da ikusi, ez? Bino probatu bezala errate dute, ematen du polboroia jaten ari naizen eta egia da, azkenean da Antonia Nauten polboroia izozkia hotzean jatea bezala. Mi esker Oiane, gaurko hontan guri ratutxo hau eskaintzeagatik, eta gure ikusentzulei erran beharko diet, Oianek arrazoi duela, izozkia jaten duzuenean polboroia jaten ari zaretela ematen duela, eta zain geldituko garela, mendik aurrera aterako dituzten bertze izozkieta produktuekin. Ongi, mi esker. Zuri, aio. A ver, os enseño. Nos ha quedado a base de darle vueltas con un poco de espuma, pero se ve que está, la leche ya está cuajada. Cuanto más se enfríe, más se cuaja. Pero ahora ya se ve que está... Mira cuánto pesa, coge cuánto pesa. ¡Ostras! Pues nada, ya hemos hecho la demostración de la cuajada. Pues cuando queráis visitarnos, ahí estaremos Ainara por un lado y yo por otro, y Menta Miguel y Menta Uzama, y eso. Venga, muchas gracias a todos. Vale, gracias.
Hauxe izan da 15. Gaztanberaren egunak eman duena, onaino hemen ikusi ditugunak eta espero dugu gustoko izatea. Hurrengora arte, segi bizkor. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.